Bizkaiko Aldundiaren suhiltzaile etxeen foru sareko parkerik handiena da Jurretan gaur goizean inauguratu dutena. Besteren artean Jose Luis Bilbao Bizkaiko Aldun nagusia eta Iñaki Totorikauena Jurretako alkatea izan dira inaugurazio ekitaldian. Parkeko 53 suhiltzaileek 3 aste lanean daramatzate Jurretako parkean, baina komunikabideentzako Bizkaiko suhiltzaile parkean zeharreko bisita eta sute baten simulazioa gaur egin dituzte. Inaugurazio ekitaldian Bilbao Aldun nagusiak azpimarratu duenez, teknologia berrienak biltzen ditu Jurretako parke berriak. Ibilgailuentzako garajeak, idazkaritza zein suhiltzaileen mantenimendu fisikorako gimnasio guneak dituzte eraikinaren beheko solairuan, eta langileak zaintzan daudenerako logela zein jantokiak dituzte eraikinaren goiko solairuan. Bestalde, entrenamendurako zein maniobra bereziak egiteko patioa eta eraikin bat ere badago Jurretako parkean. Iñaki Totorikauena Jurretako alkateak suhiltzaile etxea eskualderako garrantzitsua dela azaldu du. Bai, guztiz garrantzitsua eskualderako. Hau, kokapena Jurretan dago, baina azkenien eragina eskualde guztiako da, ezta? Lehen baino, gitxiko gara bera, 50 bomberu, kokapena bera da lehengokue baino hobi haue, bai, larritasu baten aurrien arintasunaz jokatzeko eta benetan oso ondo. 12 herritako larrialdiei zein Bizkaian gertatu litezkeenei erantzuteko Jurretako suhiltzaile parke berriak daukan kokapen estrategikoa azpimarratu dute Aldundiaren ordezkariek aurkezpenean, A8 autopistaren ondoan dagoelako. Larrialdiei erantzuteko irteerak egiteko bestalde, 10 ibilgailu dituzte Jurretan. Hainbat sindikatuk apirilaren 29rako Bilbon deitu duten kontzentraziorako deia egin dute, eta sinatutako akordioak errespetatu eta enplegu suntxiketarik ez egitea aldarrikatuz egon dira parkearen kanpoaldean. Suhiltzaile etxeetan dagozkien langileen zenbatekoak errespetatzea aldarrikatu dute inaugurazio ekitaldiak iraunduen bitartean kontzentratutakoek. Zerbitzuak itxi, ordezkapenak murrizten eta akordioak betetzen ez direnean, suhiltzaile parkeetan ospakizunak egitea ez dutela ulertzen salatu dute.